Euskal Herrian hoietako pieza txiki bat gara, gure hizkuntza, gure kulturarekin. Sentitu, pentsatu, ekin! Denok elkarrekin! Herria gara, nazioa gara, euskara gara, eta erabakiko dugu gure esku dago! Gure esku dago! Ai, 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 Imanol Pradares lehendakaria buru duen Eusko Jaurlaritza, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako burokratizazioa gutxitzearen bidean da. Eredu instituzionala sinplifikatzeko helburuarekin elkartu zen atzo, 3 lurraldetako aldundietako ordezkariekin, baita udeleko kideekin ere. Eguerdion, prest dago, jada, gure esku dago dator larun baterako bagada ekimena egingo gauzatuko duena. Gaur goizean, prentsa-gosari bat eman dute, komunikabidei beronen xetasunak emateko asmoz. Bagara ekimenarekin batera askotan esan izan deguna da Euskal Herria irudikatzera goaztela ez, eta ze esan nahi dugu Euskal Herria irudikatzearekin edo bai zela pixka bat alik eta herri gehien biltzea bideokate honetan, ez? Bere garaian eskuz esku heldu ginen bezala, bideoz bideo heltzea oraingo honetan. Arabako batzar nagusiek erabakitzeko eskubidearen aldeko autua egin dute. Aurretik Gipuzkoan eta Bizkaian gertatu gisa, EH Bildu eta EAJaren aldeko bozkei esker, batzar nagusiek Euskadi nazio gisa aitortzea eskatu dute Euskadiren eta Espainiaren arteko harremanaren ondorio izango den estatus politiko berrian. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aste honetako eguerdiko azken albistegira. Eusko Jaurlaritza Euskal Autonomia Erkidegoko burokratizazioa gutxitzen saiatuko da. Honen bidean, atzo Imanol Pradares lehendakaria aldundietako ordezkariekin eta udeleko kideekin elkartu zen. Administrazio bezala biziago, arinago, izatea danon arteko elkarlanea sustatuz eta estrategia bakarra edukitea eta beraz eraginkortasunez erantzutea Euskal gizarteak eskatzen duenari. Efizientzia eta efikazia, ustot momentua heldu dela horretarako. Ta honek eskatzen duena da burokrazia gutxitzea. Lege berri bat martxan jarri behar dugula, administrazioaren tramitazioak errazteko, simplifikatzeko, eta orain da momentua honetaz ere hitz egiten hasteko. EAJaren barne prozesuari dagokionez, 10 egun eskas falta dira lurraldetako buru batzarretako presidente berrien izenak berresteko. Atzo, Araban, Gasteizko 4 batzokietan bozka egin zuten Jone Berriozabal hautagai ofizialistaren eta Gorka Hurtaran korronte kritikokoaren artean. Bizkaian berriz, badirudi alderdiak Inigo Ansolaren aldeko autu argia egin duela eta EAJaren zuzendaritzak zerrenda itxi bat helarazi diela alderdikideei haren hautagaitzaren aldeko bozka eman dezaten. Eusko Alderdi Jeltzalearen barne prozesua akaberara iristen ari da eta hurrengo asteetan jakingo da nortzuek hartuko duten alderdiaren lurraldeetako gidaritza. Gipuzkoan hautagai bakarra aurkeztu da bigarren itzulira beraz, Maria Eugenia Arrizabalaga izango da Gipuzko buru batzarreko presidentea. Lehia beste 2 lurralde historikotan da nabarmena. Bizkaian eta Araban 2 hautagai daude, bata ofizialista, kritikoa bestea. Bizkaiko EAJaren aparatua Inigo Ansola hautagai ofizialistaren alde agertu da eta zenbait iturreren arabera zuzendaritzak zerrenda bat helarazi dio militantziari eta bertan Bizkai buru batzarreko presidente izateko Inigo Ansola hautagaia, zuzendaritza osatzeko 14 pertsona eta EAJaren batzar nazionaleko kide izateko hautagaiak agertzen dira.
Bestalde, 46 jeltzalek idatzi bat argitaratu dute eta bertan adierazi dutenez, David Salinas Armendariz afiliatuaren hautagaitza babesten dute bir sortze eta demokratizazio prozesu sakon baten buru izan dadin. Era berean adierazi dute, kanpaina baino lehen hautagaien eztabaida publikoa egitea nahi dutela, baita boto sekretua eskatzea ere eta hauteskunde eguna bakarra izatea udal erakunde guztietan. Sinatzaileen artean daude besteak beste, Josu Bergara, Ricardo Ansotegi, Iñigo Agirre, Iñaki Anasagasti edo Koldo Anasagasti. Araban, Jone Berriozabal eta Gorka Urtaran lehiatuko dira Araba Burubatzarrerako. Araban, Gipuzkoa eta Bizkaian pasaden hilabeteetan jazo bezala, Batzar Nagusiek erabakitzeko eskubidearen aldeko dokumentua onartu dute, EH Bildu eta EAJ akordio batera iritsi ostean. Bertan, estatus politiko berriak Euskal Nazio bateko kide izateren sentimendua jasotzeko beharra azpimarratu nahi izan dute. Gipuzkoan eta gero Bizkaian egindako moduan EAJak eta EH Bilduk erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko bat egin dute Arabako Batzar Nagusietan. Bi alderdien bozketaren ondorioz onartutako dokumentuak Euskadiren eta Espainiako estatuaren arteko harremana estatus politiko berriak elementu berezi eta nagusi gisa hartzea, Euskadi nazio gisa aitortzea eta erabakitzeko eskubidea eskatzen du. Alderdiek Gernikako estatutua osotasunean betetzea eskatu dute. Esperientzia autonomikoan murriztutako autogobernua berreskuratzea, eskumen kopurua handitzea, indarrean dagoen estatutuan aurreikusitako eskumen guztiei dagokienez eta eskumenen katalogo propioan sartzea Euskal Herritarren eskubide politiko, ekonomiko, sozial, linguistiko eta kulturalak bermatzeko beharrezkoak diren eskumen guztiak hain zuzen. Aurkeztutako mozioa aurrera atera da EH Bildu eta EAJaren 27 aldeko botoei esker. 19 ezezko botoak EAJarekin gobernukide den PSE, PP eta Voxenak izan dira. 2 abstentzioak Elkarrekin Arabarenak izan direlarik. Euskal Herriko hainbat alorretako 32 eragilek manifestua sinatu dute Ernai antolakundearen alde, 133 kidek Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxearatzearen aurkako ekimen batzuetan parte hartzeagatik jasotako isunen ondorioz abiarazitako prozesu judizialarengatik elkartasuna adierazteko. Egoera hau Euskal Herriko hainbat eragile sindikatu eta oroar mugimendu sozialek bizi dugun egoera problematizatzeko eta salatzeko baliatu nahi dugu. Ernairen aurkako auzi hau ez dugulako uste egoera isolatu bat denik eta Euskal Herrian mugimendu sozialen aurka dagoen jazarpen estrategia oso baten katebegi bat baino ez. Nafarroari dagokionez, trafiko eskumena geldiarazi du Madrilgo Senatuan PPek. Foru gobernuak gaitzetsi egin du erabakia. PPek Espainiako Senatuan duen gehiengoa baliatuko du trafiko eskumena Nafarroako gobernuari itzultzeko prozesua atzeratzeko. Kongresuak irailean eman zion onespena, baina goiganberan atzo egin zen haren inguruko eztabaida eta PPek eta Voxek betoa ezarri diote foru hobekuntzaren erreformari. Honen ondorioz, auzia berriro ere Kongresura itzuliko da. Felix Taberna Nafarroako lehendakariordeak lege organikoaren erreforma onartzeko izapideak azkartzeko eskatu dio diputatuen kongresuari. Ekimenak senatuan jasoko duen gaitzespenak gainditzeko, PPek jarritako betoa dela eta. Veto, desde el Gobierno de Navarra encarecemos al Congreso de los Diputados para que con prontitud pueda salvar el veto. Kongresuak 2 hilabeteko epea du senatuak ezarritako betoari aurregin eta foru hobekuntzaren erreforma behin betiko onartzeko. Tabernak PPren kontra egin du. Pues pedir al Partido Popular que no instrumentalice las instituciones y que reflexione sobre la función del Senado como Cámara Territorial y que una iniciativa
ya digo, propia del Gobierno de Navarra, acordada por el Gobierno de España, pues merece un respeto. Mario Zubiaga EH Bilduko senatariak PPren eta Voxen estrategia politiko antzua errefusatu du. Es un trámite alargado, como digo, esterilmente, y estamos pasando, digamos, estamos innovando en cierta forma la terminología politológica y estamos pasando del filibusterismo a la pataleta parlamentaria, tan infantil como irrelevante. Bide beretik egin du Geroabaiko Usue Barkosek, gobernuaren eta foru parlamentuaren, foru zaingoaren eta Nafarroako herritaren borondatearen aurka joatea leporatzen die bi alderdiei. PP y Vox nos presentan dos vetos. Dos vetos, pero uno solo en espíritu. Un veto nostálgico de la dictadura, un veto de desprecio a los derechos históricos, un veto contrario a la realidad autonómica, un veto insultante a la soberanía del Gobierno y del Parlamento de Navarra y finalmente un veto cobarde. Azken hitza, baina kongresuak izango du berriz ere. Datorren larun batean gauzatuko du gure eskudagok Bagara Euskal Naziotasuna aldarrikatzeko ekimena. Gaur goizean beronen xetasunak azaldu dizkiete medioei gosari informatibo batean Bilbon. Bertan izan da Xabi Alo. Gure eskuk Bagara ikusentzunezko maratioa egingo du Zapatuan, bideoz bideo kate erraldi bat sortuko dute eta horrekin herri, eragile, pertsona, proiektu eta hainbat talderen errealitateak islatuko dituzte. Hamaika telebistan egongo da ikusgai goizeko 10:00 aurrera. Bagara ekimenarekin batera askotan esan izan deguna da Euskal Herria irudikatzera goazela ez, eta ze esan nahi dugu Euskal Herria irudikatzearekin edo bai zela pixka bat alik eta herri gehien biltzea bideokate honetan, ez? Bere garaian eskuz esku heldu ginen bezala, bideoz bideo heltzea oraingo honetan, eta bai herri, eragile, pertsona, proiektu eta beste hainbat talderen errealitateak erakustea. Bartzelonan gizon bat atxilotu dute Irungo emakume baten 2022ko desagerpenaren harira. Orain, emakumezkoa erail eta bere gorpua ezkutatu izana leporatu diote. Etxebizitzarloan, 2025an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan libre geldituko diren babes ofizialeko etxe guztiak erostea proposatu dio EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari. 2025an libre izango diren babes ofizialeko etxebizitza guztiak erostea proposatu dio EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari. Alokairu sozialetara bideratu eta ahalik eta parke publiko handiena eskaini ahal izateko helburuarekin. Etxebizitza politikak lantzeko erakundeen arteko bileran Peio Otxandianok libre geratuko diren Jaurlaritzako babes ofizialeko etxebizitza guztiak erostearen proposamena helarazi dio Lakuako gobernuari. 2352 etxebizitza aurre ikusten dira eta honetarako 350 milioi euro inguruko aurrekontua beharko litzatekeela aurreratu du alderdiak. Erakundeen arteko bileran bestalde, babes ofizialeko etxebizitzak, merkatu libreko etxebizitza bihurtu arte, 20 edota 30 urteko epea igarotzea, Gasteizko Legebiltzarrak bere garaian ezarritako legedi baten ondorioa izan dela mahaigaineratu da. Araudi horrek aukera ematen zuen epe hori bete ondoren, etxebizitza babestuak merkatu librean sartzeko. Hala ere, denborarekin eta etxebizitza babestua eskuratzeko aukera bermatu nahi den horretan, gerora egin diren legeetan xedapen hori aldatu egin da. Nafarroan, hezkuntzako laguntza espezialistek greba eguna dute gaurkoa. Iruñean goizean egin duten agerraldian izan da Irune Errejano.
Nukleoko langileen batzordea osatzen duten 5 sindikatuek, LAB, AFAFNA, ELA, Comisiones Obreras eta UGTek, hezkuntza laguntzako espezialisten greba deitu dute. Hezkuntza departamentuaren aitzinean bildu dira, Carlos Jimeno hezkuntza kontseileria zuzenean seinalatuz. Hezkuntza laguntzako espezialisten kolektiboaren lan baldintzak eta ondorioz, hezkuntzako esku hartzearen kalitatea hobetzea da grebaren helburua. Babes handia izan du grebak eta mobilizazioak deitu dituzte Tuteran eta Iruñean. Salatu dutenez, gaur egun hezkuntza saila eta funtzio publikoa ez dira sindikatuekin harremanetan jarri, eta deialdiaren arrazoiak ezagutzeko eta elkarrizketa bat minimo ezartzeko ere. Pues momentu hontan, gehiengoak ez dira finkoa, ez dira funtzionarioak, eta gehiengoak ere izaten dituzte jornada ez osoa, ez partzialak izaten dituzte, eta eskaintzen ari dira lan batzuk, bere herritik kanpo, eta badaude jornada jardunaldiak 12,5 ordukoa, eta ez dute balio bizitzeko. Orduan jendea aldatzen ari da, jendea alde egiten ari da. Profesio honetatik eta kaltea jasotzen dute ikasleek. Nafarroa garai batean zen laguntza espezialista eta ikasle laguntza berezia berdute nahi hoberena zen. Eta hortik, azkeneko 25 urte honetan, atxera joan da erabat. Eta beste komunitateak zaten zigun. Ze pena Nafarroa, zen, garai batean zen, denak begiratzen genuen Nafarroari, eta gaur egun non geratu den. Bizkaiko Foru Aldundiak bat dorrearen bigarren fasea gauzatu berri du. Hala, Bizkaiko ekintzailetzaren nazioarteko zentroak 8.000 metro kuadro gehiago izango ditu, pasaden irailean 5 solairu berri inauguratu ostean. Bizkaiko ekintzailetzaren nazioarteko zentroak bikoiztu egin du espazioa bat dorrean, 5 solairu gehiago inauguratuta. Hori horrela, 8.000 metro kuadro irabazi ditu zentroak, eta dagoeneko 180 okupatuta dago. Ekintzailetzaren nazioarteko zentroa dan honek, ekintzailetzaren eta barrikuntza irekiaren arloan dauen erreferentziazko posizioa gogorarazo guradot gaur zuon aurrean. Bizkaian, oraina ere egiten gabiltz, etorkizuna jomugat hartuta, betibe, gure ekonomia hobetzeko eta enpresen lehiakortasuna areagotzeko konpromesoa hartuta. Gure gizartearen, hemen bizi diren pertsona guztien bizi kalidadea hobetzeko. Gaur, baten bigarren fase honetan, ilusioz eta konfidantzaz begiratzen dugu aurrera. Bat, dagoeneko mundu osoko ekintzailetza zentro nagusiekin konektatuta dagoela esan du Etxanobek, eta 200 kideko komunitateak hazten jarraitzen duela. Juan Maria Burto Bilboko alkateak bere aldetik nabarmendu duenez, baten fase berriaren irekierak egitaten politiken isla da. Nuestro reto es hacer de Bilbao una cantera de emprendimiento e intensificar las acciones de promoción, de fomento y de reconocimiento del valor de la cultura empresarial. Azkenik Pradales lehendakariak azpimarratu du, baten konektagarritasuna ahalmena apartekoa dela, eta horrek negozio berriak eta enplegua sortzea ahalbidetzen duela. Euskadi erakargarria da, eta are erakargarriagoa egin behar dugu guztion artean. Gure etorkizuna, gure ongizatea, hartzen ditugun erabakienen menpe egongo da. Eta asmatu behar dugu. Uste dut gaur, baikor egoteko arrazoiak baditugula. Nazioarteko ekintzailetza aurreratuan eredu eden ekimen hau handitzen badugu, eta handitzen ari da, Euskal gizarteak bere buruan inbertitzen duela beste behin ere erakutziz. 2 urteko ibilbidearen ondoren bat nazioarteko erreferentzeko hub gisa finkatu da, startupak, korporazioak, zentro teknologikoak eta abarrak konektatuta. Frantzian, fiskaltzak 5 urteko espetxe zigorra eta 5 urteko inhabilitazioa eskatu zuen atzo Marine Le Penentzat. RN Batasun Nazionala talde ultraeskuindarreko buruari eta alderdiko beste 25 kideri Europar Batasuneko funtsak desbideratu izana egotzi diete eta pasaden irailaren 30ean hasi zen auzionen inguruko epaiketa. Gainera, 300.000 euroko isuna ordainaraztea ere eskatu diote Le Peni.
Et surtout... Kulturarloan, Son Valentzia ekimena gauzatu dute aste honetan musikari ugarik Valentziako denboraleko biktimei euren babesa erakusteko eta kaltea konpontzaren bidean dirua biltzeko asmoz. Hainbat euskal musikarik ere parte hartu dute ekimen honetan, Hego Euskal Herriko txoko ezberdinetan. Durangon, Plateruena musika aterpea 2025ean zabalik izango da berriz. Udalak jakinarazi duenaren arabera, 2025eko bigarren seilekoan irekin nahi dute berriz ere kultura espazioa. Gure helburua argia da. 2025eko bigarren seilekoan hasita, Plateruena erreferente kulturala eta musikala bihurtzea. Ez bakarrik Durangorentzat, baita Bizkaia eta Euskadi osoarentzat be. Programazioan, ikastaroak, kontzertuak, jaialdiak eta guztietako jarduerak barne hartuko dagoz. Eta gainera, gitxienez, banden erdizek euskaraz abestuko dabela, emakumeen eta gazteen presentzia esanguratsua izango dela bermatuko dugu. Bilbon, Zinebi jaialdian aurkeztu dute aste honetan Itoitz udako sesioak dokumentala. Hirurogeita hamarkadako Euskal Herria aldaketa, borroka eta esperantza garaia izan zen. Frankismoaren amaierak eta trantsizioaren inguruko prozesuak gizartearen, politikaren eta kulturaren ikuspegitik aldaketa sakonak ekarri zituzten. Euskal Herrian, baita nazioartean ere, hainbat borroka ideologiko eta politiko gertatu ziren eta euskal identitatearen sendotzeak garrantzia handia izan zuen. Eta indartu egin ziren euskal kultura eta hizkuntza berreskuratzea bultzatuko zuten mugimendu sozial eta politikoak. Zulo urdin guztiak miatu ezinik. Horren erakusgarri euskal berpizkunde kulturalaren garaia izan zela. Euskararen erabilera sustatzeko ahaleginak handitu egin ziren eta euskaldegien sorrerak eta euskararen normalizazioa bultzatu ziren. Musika, literatura eta zinema alorretan euskal sortzaileen lanek goia jo zuten eta horrela euskal kulturak berriro oihartzun handia lortu zuen. Identitate nazionalaren berreskurapena ere indartu egin zen.
Testu inguru horretan, 1978 urtean, Mutrikun, Gipuzkoan, Itoiz taldea sortu zuten hainbat gaztek. Horren aurretik indar trabez ziren eta 1978 arte iraun zuen Itoizek. Tarte horretan, 7 disko argitaratu zituzten, eta Euskal Herriko talderik arrakastatsuenetakoa izan zen. Oroimen kolektiboan itxatxita geratu diren, hainbat kantu sortu zituzten, folk, rock progresiboko musika egiten hasi, eta 1973tik aurrera pop rocka landu zuten. 30 urteren ostean, inoiz argitaratu gabeko zinta batzuk abiapuntutzat hartu, eta Zuri Goikoetxea, Ainhoa Andraka eta Larraitz Zuazo zinemagileek Itoiz udako sesioak dokumentala aurkeztu dute. Zinta horiek agertu dira leku desberdinetatik. Hasi ginenean, prozesuarekin hasi ginenean egin genuen olako deialdi publiko bat, ia jendeak bat ez euskan etxean edo zintak edo artxiboren bat, garai hartakoa. Eta orduan, gauza batzuk hortik agertu dira, beste batzuk beraiek zeuzkaten etxean, baina ezin ziren entzun, igual 8 piztetan grabatuta zeudelako, eta orduan digitalizatzera eraman genituen. Orduan, toki desberdinetatik agertu dira, eta egin dugu hor, topatu dugu oso material interesgarria. Osa bitxikeriak, zinta horietako baten titulua ematen diona dokumentalari, Juan Carlosek 15 urterekin grabatu zuen, bere etxean, Poesisekin, eta zinta horretan Itoizen abestirik ezagunenak badaude, ja. Osa, etxean grabatutako zinta horretan, orduan hori deskubritzea izan zen pasada bat. Itoiz musika taldearen lider izandakoak bidaia katartiko bat hasiko du eta iraganarekin adiskidetzeko balioko dio. Taldeak 70. hamarkada hasieran rock progresiboan murgilduta igarotako urteak bergogoratuko ditu. Dokumentala, azteko nik esango nuke, ez dela Itoizen historiari buruzko dokumental bat olan esaten dena aluso, Osea, da beste planteamendu askoz sormenezkoagoa da, askoz autoralagoa, eta egiten duguna da Juan Carlos Perezen eskutik bidaia bat Itoizen esentzia izango litzatekena edo Itoizen lehenengo urtetara edo Itoiz aurretik indar trabez izan zirenen sorrerara eta Juan Carlos Perezen eskutik topatutako material hau aztertzearen bitartez. Da apur bat hori eta gero aldi berean badaude ere bai beste integrantak eta bai agertzen dira, eta elkarrizketak daude Juan Carlosekin, eta... Badago zutabe bat dokumentalean dara Juan Carlosen oroitzapenena edo txikitako oroitzapenena eta guk horrekin egin nahi izan genuen oroitzapen horien gure kreazioa, Eta hori pentsatu genuen, ez zegoen artxiborik gara hartakoa eta fikzioaren bitartez egiten dugu. Orduan fikzioak pisu oso garrantzitsua duka pelikulan, eta horregaitik nahiago dugu esatea, pelikula bat dela hibridoa, ez da dokumental bat rekreazioekin, baizik eta fikzioa eta dokumentala nazten dituen pelikula bat. Bilboko Zinebi jaialdian aurkeztu dute dokumentala eta gauza bera egingo dute Sisongo Fix jaialdian. Egiten dugu Gijon eta Zinebiren arteko pase bikoitzau, estreno bikoitzau, eta bietan sekzio ofizialean gainera, eta hori oso aukera ona izan da, eta gero urtarrila bukaeran Zinearetoan egongo da, zinetan. Larraitz Zuazo zuzendaria eskertuta agertu da, jasotzen ari diren erantzunarekin. Super emozionante. Oso dekat sensazio bat gaur, ospatzeko egunaren sensazioa, zentzun duzun bezala prozesua luzea izan da, eta por fin aurkeztu ahal izatea pelikula, eta gainera ikustea lehenengo momentuetan harrera ona izaten ari dela, gaur apur bat ospatzeko egunaren sensazioarekin. Lehen esan dudan ataz aparte ez dakit, beti denbora guztian nago esaten eskertuta, zuzendari bezala nire bi lankidekin batera oso eskertuta gaudela Juan Carlos eta beste guztiei hauren eskuzabaltasunagatik eta hauren implikazioagaitik. Esperientzia zoragarria, gogorra dinot, responsabilidade aldetik eta ere bai, badakizulako zer dokasun eskuartean eta ez delako edo zer gauza, orduan oso aberazgarria eta oso emozionantea.
Gure aldetik besterik ez. Gogoratu bihar eguerdian informazioa jasotzeko aukera ere izango duzuela albiste bildumaren bitartez. Hamaikaren webgunea eta sare sozialak ere eskuragai dituzue datu gehiago ezagutu nahi izan ezkero. Ondo izan eta datorren astera arte.